Gaixo! Gu Goiuri, Gurki, ta Sara Gea, ta gaur Erlafran liburuari buruz hitz egingo dizugu. Teleberri honek idazlearen bizipena kontatzen ditu. Hau da, Ana Franken egunerokoa da. Jatorrizko hizkuntzaz, neerlandesez, jet atxeruiz izena du. Argitaletxe lanak Diego Plusek egin zituen, eta argitaletxa berriz ere inda. Izan ere, kontatzen den historia benetan pasatutakoa da. Eta oso goza gutxi daude aldatuta, adibidez izen batzuk edo estena desegoki batzuk. Bueno, ba, liburu hau Alemanian dago kokatuta, Bigarren Mundu Gerran. Bueno, ba, ez bali maztu egoatzen zintzen agintaria gara jartan, Hitler zan, historiako diktatori prudenen eterikoa. Bueno, ba, diktatore hau, bestea beste, oinarezko eskubideak ukatzen hasi zen judutarrei, beraien arraza gutxi esten. Geroago, trenetan sartu eta konzentrazio kanpoetara eramaten zituen, eta tamalez, gehienak ez ziren bizirek ateratzen. Frank familiak honen berri jakin zuenean, aitaren lantegiko altzeko etxean ezkutatzea erabaki zuten. Bueno, ba, liburu honetan kontatzen dena da behaien bizipenak eta egoera larriak dira. Anak oso maiz eta zehaztasun askorekin idazten zuen egunerokoa. Eta horren ondorioz asko murgildu gara historioan. Errealitate gordina pasatako historia delako gustatuta egoa inbeste, baina esan behar raukau momentu batutan gaizki pasadura kontatzean gauzak oso gorra dialako. Izane, anak ama osurpeitu bezala, baina bere bestea eta gureak ez daukate batean zi. Idazlean ametsa egia dutuz, historia hau mundu mailan ezaguna izan zen. Historia gogorra gustatzen bat zaizkizu, liburu hau irakurtzean imatu zaite ondo komuneko papera batzula negarmako lehortzeko. Bueno, hau izan da dena eta espero duzuen gustuko izana. Eta liburu irakurriko duzuelakoan, ba, agur beroak. Aio! No, es donde hoy. Iru, bat. Iru. Para. Iru, bi, bat. Bueno, hau izan da dena, eta espero duzen gustuko izana. Liburua irakurriko duzuenean, Duzelakoan. It's so wonderful and warm. Breathe me.